futbol partidotan edo saskibaloi partidotan, ez ikusten duzuen joaten zarenean partidotara, normalean, naiz eta ikastola batekoak izan umeak eta hori dena, normalean erdara da nagusi. Ni guain ez daiz futbolen haitzen, baina lehenu haitzen nintzen egin eta somatzen zen pila bat. Arbitro ez fuera da jogo. Jogoz kanpo da, ez? Eta guain partidok ikustera joten garen ere bai, joe, falta bat ikusten zuen ikan bez. Amarilla, ez amarilla. Eta raro ekin da ez, txartel hori atetzeko eskatzia. Joe, ekin da haitz erraro ez, oitura dugu, nik zerakit, edo bai bideokotan, edo bai telebistaz ikusi dugun futbol guzti hori beti erderatzen dela. Kau, espaduzu landu, espaduzu jaso nion, hizkuntza informal hori zaila da. Eta orduan, duari gabe, indartsuagoa doa gazte askorentzat erdera jotzea. Nik uste gala ere, ETV-en azkargorta euskeraz jartzia ere ona dela. Ze gero berak euskeraz erratzen dituenak, eta gero gure artean jartzen gara, ba, azkargortako ezela ez dakitzer, izak erraten bat juzo euskeraz, pues bueno, ulertzen da, jokoz kanpo erraten bat duzu, bai, ulertzen da, baina ez dakit. Terminologia bai, ba, bueno, gazteleraz, nik uste, futbola komentatzen egani, ba, fuera jogo, falta, mano, tarjeta, hola guk. Euskeraz nahi gala, esan eta horako hitzak sartzen jogu nahi gabe, nik uste mundu guzti egiten dula, txartel horia eta, bueno, tarteka bat bat esan, bineo gutxi izango dira. Eta saskibaloiarekin lotutako arauek adibidez pausuak egin dituen edo... Horiek bai gazteleraz, pasos, tiro libre, espresio horiek bai gazteleraz erraten dute. Jokalarin bost posizioak base eta adibidez base euskeraz joko antolatzailea da, baina ez da esaten. Base, eskolta eta... Arauak, bai, austurak eta... Bai, ba, arau austurak eta... Bueno, orduan hor euskeraz pixko eta haitzen da, adibidez pasos beharren urratxak eta haitzen da, entrenadoretatik eta, baina... Entrenadori jasua dakizuzuk hori? Bai, entrenadore batzuk. Bai kanpun da, bai hemengo ekiputan ere... Entrenore batek askotan erderaz gazteleraz hitz egin esabantanak eulertzeko, kanpoko jendia ere basaulako. Fugula bastante erderaz bizi izan dut. Igual realian bizi izan dut, bastante euskeraz. Hagan baden benduena jende bat, baina nire entrenoriak erderaz inbizaban. Inbizaban ez da gitzitzi izan. Euskarak ze presentzia duen, zinez, ez bada entrenatzaile bat edo ez hitzaile bat, hortaz interesatua indarra eginen duena euskaraz egiteko, ez du. Izan dira euskaldun batzu talde horietan mainan. Kirola euskaraz egiteko beraz, neke da. Ikastolatan askotan ikusi dondik futboleko entrenatzailea erdaraz egiten umetxoei. Estraskolarrak datoz eta balonzestokoa bestiana eta begirale guztiak erdaraz eta zer da guaina. Osea, ikasi euskeaz eta disfrutatu erderaz, hori ez da bidea. Eta hori oso importantea, hori erroz aldatu behar da. Nik uste gaur egun mensarautzen gazteen artean da batez ere gaztetxe izango ala, gaztetxe ingurua izango ala, euskal gune naturalena, o hegemonikoena, euskera hizkuntza bakar bezala biziana, ez? Itxasun hasteko ikusten dute, euskarak lortu dela irakargitasun bat, gaztetxean eta dantza taldean. Bizan dira pertsona batzuk, lortu dutenak horien ingurunea euskalduntzen, eta azkenean dira mugitzen diren gazteak eta beraz irakargituzte. Ez dakit musika eskolan inguru hori eta dantza taldea bebai kokatuko nituzke euskara asko arnazgune bezala. Txibi bat hasten denean gure dantza taldean dena da euskaraz. Nik ez da izan bat urtekin ez nintzen dantza taldean, baina ikastola neuan. Eta genden jente pila bat, oza, ume pila bat, gazte pila bat. Eta igual basan bebai, beste jente batekin harremantzeko gune bat edo, beste adin bateko jentia, igual kalian esen duan atopo hitzen. Euskera esan leku bat, ez dakit posi joaten nintzen leku bat. Uste dute herri izan bai jente asko jarraitzen zebala gune hori, eta ez bakarrik guraso euskaldunak, genkanak, beste inguru bateko, jente bateko bai, eta bai, ez dakit, aixialdi bat, euskera sana, eta, bueno, azken finean bai, hemengo kultur transmisio batekin, edo hemengo dantzak ikasten, edo... Osa, nik uste dut nik nire herria eraikitzen dudan, osa, nire euskal herria eraikitzeko egiten dudan aportazioa da, euskal folklorea zabaltzea, eta nire nortasunaren parte da.
Osa, euskara bezala, hizkuntza hitz egitea bezala, eta euskara zabaltzea bezala, eta, ba, bueno. Eta kultura mantentzeko modu bat, edo apurret horren alde egiteko. Hainbat modu daude, bakoitzak, ba, ez dakit, aukeratzen ditu batzuk, edo batzuk idatzi egiten dute, beste batzuk ez dakit zer egiten dute, ba, gure bidea dantza da. Zesanik ez bertsolaritza, bertsolaritza da, akaso, adibide gorena, ez, edo garbiena. Ia beste herrialde guztitan ahozko tradizioa desagertzen denean hemen nola eguneratu deun eta gaur egun ere ba arte disiplina diferentiekin kombinatuz nola eguneratuan eta ze indar daukan gaur egun bertsolaritzak. Bertsoeskolak balio erantzi handi bat dauko eta da ezin dala bertsotanen euskaraz ez bada. Horrek emuten daudela txorrada bat, baina aizialdiko bertsoeskola da momentuetan aizialdiko eskaintza bakarra euskara erabiltzera derrigortzen zaitxuena. Ez derrigortu irakasliek esaten dagoelako egin bidala, baizik eta zure lantresna hizkuntza bat dalako. Eta ez dagoelako modurik beste inola itxeko. Eta gu iristen gira euskara emaitera ba, beste modu batean, ez? Erakustera euskaraz badirela gauzak, divertigarriak, guaiak edo kulak, ongi pasatzeko eginak, eta beste irudi bat ematen diegu aurr horieri, nik ez dut dudarik hortan, euskararen beste irudi bat ematen diegula. Ez dela ja, nola erran, ikastolan baizik, edo eskola eremuan baizik, gelditzen ez den zerbait, ez? Gugera ikusten diegu pixka bat, uste dut ateka, eskolako ateka ideki eta kanpora ere euskarak baduela bere mundua eta pixka bat hori transmititzen saiatzen giraz. Gu bat bidez hasi ginelari ginen iru eta gero lau eta zuen generazioan gindira iniz behi eta hola ben, txon, behtsoak lortu dela erakarra egitasun hori gaur egun eta iniz behtsu eskola ikastoletan eta jipia initzek nahi dute sartu. Bai. Nik baitut lagunak, justuki liseoan hasi direnak. Nehoiz ez dute ukan bertsoarekin loturarik, edo bertso saio batera joan edo nola. Eta bai, nire lagun batzuk sartu dira bertso eskolan, liseoan, eta ari dira ikasten. Ume askontzako aizialdiko ekintza bakarra da euskaraz, ez? Gainia hezkuntzakiko bizipen positiboa da. Zaskin ez du astu behar Arabako kuadrilla zela kuadrillak euskerak ez dagoela babe presentziarik. Añana, Mendialdean eta umiek daukien kontaktu bakarra euskera bertso eskola dela. Nik uste dut bereziki hizkuntza eta bertsularitzaren transmisioa bermatu nahi badugu aurretara hel dadin gozamena, plazerra eta gustoa transmititu behar zaiela.